mendien edertasuna metrotan neurtzen ez den bezala, gaztetasuna ere ez da urtetan neurtzen, eta horren frogarik nabarrena, ba, gu gara, argia bera da. Ehun urte betetzera guazen hontan, inoiz baino biztien gaude, eta horren froga nabarmena da gaur hemen bildu izana, aspaldi egiten ez dugun ekimen bat, ba, berre eskuratzeko adina indar eta kemen izan dugulako, ezta. Eta horren froga nabarmena ere bada, ba, garai berrietara moldatzen jakin izan dugula, eta garai berrietaz ari garela itzein barko niztueke, ba, Twitter eta Facebooken zeinen ondo ibiltzen garen, Instagram, Facebook, Flickr, YouTube, Vimeo, talakotan zenba jarraitzaile ditugun eta zenba bideo gotzen ditugun, eta alako ingelesezko izena askaten tresnetan ze ondo ibiltzen garen, baina kasetaritza ez da hori, eta ez da hori bakarrik behintzat. Askotan bere burua ezagutzera ere heltzen ez den gizarte ondentan, alako gauza bitxiak gertatzen zaizkigu, eta da zehatz mehaz jakin dezakegula zenbat lagun dazkagun Facebooken, zenbat jarraitzaile dazkagun Twitterren, ez dakize estadistika etxek esaten digu zenbat irakurle dazkagun, baina ondoren ez dakigu hoiei aurpegia jartzen, haien kezkak geuk barneratzen, eta hain zuzen ere horregatik antolatzen dugu argia egun hau. Zuek ezagutzeko, egunero jarraitzen gaituzuen hoiek, ba, hoiei aurpegia jartzeko, eta azken batean, ba, kasetaritza oso zer baldin bada, jendea da. Jendearekin egotea, entzutea, haien kezkak jakitea, eta ondoren guk geuk galdera egokiak planteatzen asma dezagun. Eta jakina bide hortan, bueno, guk ere behartuta gaude zer garen esatera. Eta behartuta diot, guk kasetaritza ulertzen dugulako, ba, bueno, objetibotasuna ez da existitzen. Hori da asmatu duten termino bat, bueno, guri benetan ze gertatzen zaigun ulertzeko, ba, galdera egokia planteatu ez ditzagun, baina kasetaritza zintzoa bai existitzen da. Eta gu horren alpostoa egiten dugu, kasetaritza konprometitua, independientea eta zintzoa. Eta zintzoa esateko nondik idazten dugun, nondik pentsatzen dugun, esan beharra dago lau osetara. Eta horregatik, argi eguna bere planteatu nahi dugu, ba, gure balorea zintzu diren, argi eta garbi esateko. Ba, egunerokotasunean jendarte parekide baten alde lan egiten ari diren hoiekin batera lanean ari garelako, herri honek bere turkizuna erabakitzeko eskubia dakala, bueno, aldarrikatzen duten hoiekin ere bagaudelako, edo jakina, gure hizkuntzan bizitzako esparru guztietan bizi nahi dugula, egunero bere bizitzaren parte bat eskintzen dioten hoiekin gaudelako, eta bar luze eta luze bat, ez? Hor dagoen pankarta eder batean jartzen duen bezala, jende txiki askok leku txikitan gauza txikiak eginez mundua alda dezakete. Ez dakit mundua, baina bai behintzat gure mundu txikia, eta behintzat balio dezala argia egun hau, ba, jende txiki hoiek, ba, elkar ezagutu dezagun, eta aurrera begira, bai argian gaudenok eta bai egunero zuen klik edo zuen irakurtaldiekin, ba besten gaituzun hoiek zintzu zaeten eta zuen kezkak zintzu dien jakin dezagun. Eta jakina usurbilen gaudela, ba, ezin aipa gabe utzi, ba, egoera txarrenean, onenetan, hobeagoetan eta goendik ere txarragoetan, beti gurekin egon diren argiaren lagunak, taldeko, ba, gurek ideak haientzako, bueno, hori garri txiki bat dakago eta menaldi txiki bat, hasi que etorri gure ona. Bueno, gure omenaldi xumea egin nahi diegu argia lagunei, eta zer bururatuko, eta, bueno, ba, hausez, oparitxo bat egin nahi diegu, beraiek hainbeste urtetan lagundu izan du digutelako, eta beren apoioa, bere sostengua eman digutelako. Mila esker, argiaren lagunek taldeai.
hitz batzuk nahi badituzue. Bueno, eskarrik asko. Talde handia ez, baina egia esan, ba, benetakoa ikusten dut. Betianik usurbilek leku izan du argian eta argiak usurbilen ere bai. Behar larrienetan ere beti izan dugulako hemen jende bat prest zuei laguntzen bateko. Garai hartan, bueno, zan egoera oso paroa, inoiz ez dut ezagutu, baina bueno, behar bereziak izan genituen eta talde bat inguratu ginen, eta da, bueno, sostengu bat nola da inguratu ere bai. Baina, bueno, hemen aurpegi batzuk ikusten dira, baina guk pixka bat bueno, azaltzen geranak eta dinamizatzen egunak, eta horrela bai, baina hainbat eta hainbat jende dago baita ere herri honetan, ba, orduan eta orain ere bere laguntza ematen duna, ez? Eta herri honetakoak izan gabe ere, beste nonbait aipatu dut, baina laguntza berezi eman ziguten napar batzuk, alemandarrak, berbada batzuk ezagutuko Josue, Luis Mari eta Jose Manuel, ba, haiek eztia egiten dute, eta baina bitxia da, baina ezti hori euskal gintzaren esku jartzen zuten, ba, bueno, behatzen laguntza horiek lortzeko, eta gure esku ere jartzen zuten, eta haien bidez ere, hainbat diru bildu ari izan genuen, eta nahi nuke, ba, egun honetan, ba, haiek gogoan izatea. Eta, bueno, besterik ez, egun edera pasa dezagula, gozatu dezagula, aukera ederra daukaguta. Mila esker.